Buruz-buruko txapeldunak mailabian hartu gaitu arratsaldean, atzoko garaipena lagunartean eta senitartekoekin ondo baino hobeto ospatuta, Aitor Elordik biharamun gozoa du gaur, bi txapela handi ditu etxean, binakakoa eta buruz-burukoa, biak urte berean lortutakoak. Halakorik 2014an lortu zuen 3 jok azken aldiz. Elordik aurreikuspen gehienak utzi zituen atzo, eta pilotako txapel nagusia bere ganatu zuen. Haundia egin zuen eta mailabiko makinak aitortza jasotzeko eguna du. Eta garaipe. Txapel bat lortziek emote otzune dana postasune da, eta herriko etorrera hau eta ikustiek, herriko jente danak zu beste disfrutatzen da biela, eta zurekin hainbeste ospatze hori, txapelan beste bete sosten gauza bat izen zen. Haman bai olako parider bat itiek, asko betetozte. Buruz-buruko txapel bat lortzie oso zaila da, eta pelotaritanok lan asko ditugu, baina horrek ez dago esan nahi. Batanok hau bizitzeko aukera eukiko gunik, ez? Niri 7 urte kostau iziataz, goi-mailako txapelak lortu alizeteko, binakako txapela eta buruz-buruko txapela urte berien lortzi, gauza handi bat dala esango neuke, eta alde hortatik ondinok guztiz barreratu barik. Ohore bada, Bizkaixan izeni nire representatzaile moduen izetie, txapel hori erutie bere alde txarrak be badukez, kudeatzen jakin beharrekuek, presiño puntu hori eruten jakitze hori puntuten eukibi da, behin hori heldute lan txai horrek jarraitu itzen dau, aurrera, kompetentzia handixe dau, eta hemen ez dau tarterik relajatzeko.